Eguerdion, Jainkoaren erreinua amets eta itxaropen duzuen guztioi, ongi etorri beroa. Ongi etorri baita Segura Irratiaren bidez gurekin parte hartu nahi dutenak, otoitzontan parte hartu nahi duzuen guztioi. Jainkoaren erreinuaren arazo larrienak ez dira Eleiza erakundearenak, gizakienak eta gizartearenak baizik. Eta munduaren salbamenaren ezaugarri izan nahi baldin badu, aldatuta berritu beharko du gure Eleiza erakundeak ere. Gure giza elkartea askeago eta zuzenagoa sortzea, Eleiz elkartea osatzen dugun kristau bakoitzaren ardura da. Eta fedean bizi, hazi eta fede hori zabaldu nahi badugu, bi baldintza gogoan izan beharko genituzke. Kristau elkartea txikiak, zintzo eta txukun antolatuak sortu, eta gure kristau ospaketak Jesusen erakutsi eta nahian oinarritu. Jesus gure enparantzetan erakusten ibili izana erakustea ez da nahikoa. Bakoitzaren bihotzondoko onarpen eta harrera zabala da oinarrizkoa. Jesusen erakutsiak onartu nahi ditugu, apal, zutik jarri eta kanta dezagun, zu gabe Jesus nora joango gerako. Zu gabe Jesus nora joango garako, zuk betiko biziaren hitzak jauna dituzu. Zu gure maizu zaitugu, gure gidari, zure hitza guretzat indar eta argi. Denok. Zu gabe Jesus nora joango garatu, zuk betiko biziaren hitzak jauna dituzu. Zure hitzez berriztatzen gozure opari, zure hitzez bihurtzen zugure janari. Zuk gabe Jesus nora joango gerako, zuk betiko biziaren hitzak jauna dituzu. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Jesu Kristo gure jaunaren grazia eta pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Beste igande bat, eta jaunak biltzen gaitu gaur ere munduko kristau guztiekin batera, bere mahaiaren jiran. Aurten, jubileo urtea dugunez, esan dezagun orain pantailan azalduko zaizuen otoitz ederrau. Zeruan zauden aita, Zure seme eta gure anaia den Jesu Kristorengan eman diguzun fedeak eta espirituagan gure bihotzetan isuria izan den karitatearen garrak esna dezatela gugan zure erreinuaren etorreran itxaropenaren zoriontasuna.
Zure graziak bihur gaitzala, gizatia eta kosmosa onduko duten evangelioaren haziaren ereile zintzo. Zeru berriaren eta lur berriaren uste honeko itxaropenean, gaitz ororen indarrak gainditurik, zure aintza betiko agertuko denean. Jubileuaren graziak sustatu dezala itxaropenean, erromes garen ongan, zeruko ondasunekiko lehia, eta izur dezala mundu osoarengan, gure salbatzailearen alaitasuna eta bakea. Zuri betiereko jainko bedeinkatu horri, gorespen eta aintza, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eta eska dezagun jaunaren erruki askatzailea gure barruarentzat. Jesus jauna, gure zinean itxaropen izazaituguna. Erruki jauna, erruki jauna. Jesus jauna, zeure bidez zuzenetik eramaten gaituzuna. Cristo erruki, Cristo erruki. Jesus jauna, erreinu zabalera sartzeko ate estua. Erruki jauna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu aintza. Aintza zeruetan jangoikoari. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Eta bakea lurrean haren gogoko gizonei. Baina handita eder zaitugulako, gorazun bedenkatuazu. Gorespen zuri hauspezagur, eskerra zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia alduna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zuken zenduzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuken zenduzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarriri zaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa Jesu.
Espiritu Santuarekin, jainko baitaren argitan. Amen. Aintza zuri jauna, da eskerrak zuri. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, gogo bateko egiten dituzu zeure feden duten bihotzak. Egizu maita ditzagula zure herriak, zuk aginduak, eta itxaro zuk hitzemana. Mundu honetako gora beren artean, geure bihotza egiazko zoriona dagoen lekuan jar dezagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Egiazko salbamena ezin da ulertu guztien salbamena ez bada. Salbamena elkarrenganatu hitzarekin adierazten du Isaías profetak. El encuentro armónico es una esperanza y es concebible solo bajo el signo de Dios universal, nos dirá el profeta Isaías. Isaías profetaren liburutik. Honela mintzo da jauna. Ezagutzen ditut nik gaiztoen egintzak eta asmoak, eta herri eta hizkuntza orotako jendea biltzera etorriko naiz. Haiek etorri eta nire aintza ikusiko dute. Ezaugarri bat emango diet. Beraien artean biziri gelditutako batzuk bidaliko ditut nazioetara. Tarsis, Etiopia eta Lidiara, Mesek, Tubal, Greziara eta urrutiko herrietara. Inoiz nire berri izan ez duten eta nire aintzarik ikusi ez dutenengana. Eta nire aintza iragarriko duten nazioetan. Atzerriko nazio guztietatik ekarriko dituzte, jaunarentzat opari gisa zuen senide guztiak. Zaldi, urdi eta oatiletan, mando eta dromedarioetan ekarriko dituzte Jerusalengo nire mendi santura, dio jauna. Israeldarrek beren opariak jaunaren etxera ontzi garbietan ekartzen dituzten bezala. Eta haien arteko batzuk ere aukeratuko ditut, apaiz eta lebitar izateko, dio jaunak. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. joan zaitezte herriz herri, ta berri ona iragarri. Berriz denok, joan zaitezte herriz herri, ta berri ona iragarri. Goretzazue jauna nazio guztiok, gora ipa ezazue herri guztiok. Joan zaitezte herriz herri, ta berri ona iragarri. Sendoa baita guretzataren maitasuna, beti
betikoa jaunaren leialtasuna. Joan zaitezte herriz herri, da berri ona iragarri. Maite dituenak zuzendu egiten ditu jainkoak. Elkartean gertatzen diren erruak zuzendu egin behar dira, egiazko giro osasuntsua ezartzeko. Hala esaten die San Paulok ebertarrei. Siempre es condenable cualquier clima de miedo provocado por los dirigentes de cualquier sociedad política o religiosa. Escuchemos a San Pablo. Hebrearei egindako gutunetik. Senideok, ahaztu egin duzue seme-alabei bezala ematen zaizuen aholkua. Eneseme, ez baztertu jaunaren zentzaldia, ez da galdu ere adorea haserre egiten badizu. Maite duena baitu jaunak zentzarazten eta seme-alabatzat hartzen duena du zigortzen. Jasaten duzuena zuek zentzarazteko da. Jainkoak seme-alaba bezala tratzatzen zaituzte. Izan ere, zein seme naiz alaba ez du aitak zentzarazten? Egia esan, edozein zentzabide momentuan mingarri da, ez pozgarri. Baina gerora, haren bidez ezitakoei bere fruituak ekartzen dizkie, bakea eta zuzentasuna. Jasoitzazue beraz esku eroriak eta belaun ahulduak, eta ibili zaitezte bide zuzenean errenaren hanka hautsi ez dadin sendatu baizik. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Sortalde eta sartaldetik etorriko dira, eta jainkoaren erreinuko mailan jarriko. Gizonen arteko ohiturek zeharo aldatu beharko genituzke. Handikeriek eta ohiko privilegioek ez dute balio. Norberaren barruko jarrerak eta erabakiak balio digu. Jesusek erakutsiek izan behar luke gure jokalege guztiak. Ta bihotzeko apaltasunak bakarrik onartu dezake Jesusen hitz hori. Erne eta adi jarri gaitezen Jesusen iritzia jasotzeko. Zutik eta aleluia abestuz. Denok, aleluia. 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 Ni naiz bidea, egia eta bizia, dio jaunak. Ez doa inor aitaren gana, nire bitartez ez bada.
Gauna zuekin, eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, bazikoan Jesus herri eta auzoetan barrena erakusten, Jerusalena bidean. Eta batek honela esan zion, jauna, gutxi aldira salbatzen direnak. Berak erantzun zion, saia zaitezte ate estutik sartzen. Asko izango dira, nik diotsuet, sartu nahiko dutenak, eta ezingo dira sartu. Etxeko jaunak jaiki eta atea isten duenean, kanpoan geldituko zarete eta ate joka hasiko esanez. Iriki ezaiguzu, eta hark erantzungo dizue, ez dakit nortzu zareten. Orduan, zuek honela hasiko zarete. Guk zurekin jan eta edan izan dugu, eta zuk gure enparantzetan erakutsi izan duzu. Baina hark esango dizue, ez dakit nortzuk zareten, alde nigandik, gaizkileok. Orduan izango da negarra eta hortz karraska. Abraham, Isaac, Jakob eta profeta guztiak jangoikoaren erreinuan ikusiko baitituzue. Eta zuek handik kanpora bidaliak izango zarete. Etorriko dira gainera sortaldetik eta sartaldetik, iparraldetik eta hegoaldetik. Eta jangoikoaren erreinuko mahaian jarriko dira. Eta begira, badira azkenengoak lehenengo izango direnak. Eta badira lehenengoak azkenengo izango direnak. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Alleluia, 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 alleluia. Kristau senideok, azken igandetako evangelioetan, Jesus ez da bere alde gozo eta atxiginetan agertzen ari. Galilean ibili zeneko lehen garaitan, Jesus jainkoaren erreinuaz hitz egiten zienik gizon emakumeei, gaixoak sendatzen zituen, deabruan menpe zeudenak askatu, jendetzak zetozkion atzetik, eta abar. Joan ziren garaiaiek. Halako batean gauzak zailtzen hasi zirela konturatu zen Jesus. Juduen agintari eta jakintsuek kontra hasi zitzaizkion, jarraitzen zion askok tripa betetzea besterik ez zuen bilatzen, jainkoaren erregetza kontu politikoa besterik ez zela uste zuen beste askok. Jesus krisi moduko batean sartu zen, eta beste bide bat hartzea erabaki zuen. Jerusalemera igotzea, oso arriskutsua bazen ere. Bera bazekien joko arriskutsuan sartzera zijoala. Azken igandetako evangelio testuak bigarren garai honetan kokatzen dira, Jerusalemeko bidean, eta hala esan digu
gaurko evangelioak ere hasiera. Eta ara non datorkion bat galdezka. Gutxi dira salbatuko direnak, edo beste modu batera esan da. Gutxi dira Jainkoaren erreinuan sartuko direnak, edo beste modu batera esan da. Jainkoaren presentziaz konturatuko direnak gutxi aldira. Ez bakarrik erreinua hil ondoren bezik eta geure bizitza hontan Jainkoaren erreinua martxan dela konturatzen direnak gutxiote dira. Entzun dugu Jesusen erantzuna. Saia zaitezte ate estutik sartzen. Gauza hauek ez baitira erreskeriaz lortzen. Ez hori bakarrik. Jesusek dioenaren arabera Jainkoaren erreinuan sartzea edo bizitzan Jainkoaren presentziaz konturatzea ez da gure ahalegin hutsaren fruitu. Ireki egiten zaizkigu ateak misterio horretan sartu ahal izateko. Guri maiz gertatzen zaigu, merituz beteak gaudela uste izatea, Jainkoaren aurrean. Jainkoaren erreinuan sartzea edo Jainkoaz jabetzea eskubide bat dela, privilegio bat gure esku dagoena. Merituak esatean ez da bakarrik lorpen moralak edo gutxieneko maila iristea edo aleginez eskuratzen den eskubidea edo ez. Askotan uste izaten dugu geure izaeraz, hemengoa garelako, heziketa kristaua izan dugulako, pentsamunde itxurosoa daukagulako, tabar, norberak jar dezala nahi duena. Irutze zaigu, edozein arrazoi horiengatik gertuago gaudela Jainkoaren gandik. Hurbilago dugula salbazioa kakotxartean. Eta hori berez sortzen zaigun kontua da, eta ez da gure bakarrik. Jesusen garaian gauza berbera gertatzen zitzaion judutarraiei. Hala esan du Evangelioan, guk zurekin jan eta edan izan dugu, eta zuk gure enparantzetan erakutsi izan duzu, ezagutzen zaitugu jauna, guk zure erreinuan sartzeko. Aspaldiko ezaguna gara, en fin. Ez hori bakarrik, Jesusek esan du, izango dira gure iritzian gauza hauetatik oso urruti daudenak, gure sinistea ez dutenak, inongo merezimendurik ez dutenak, izen asko jar dezakegu hemen, beste erlijiotakoak, kanpotarrak, beste horietakoak. Horiek gure aurretik sartuko direla erreinuan, gu baino lehenago somatuko dutela Jainkoaren presentzia, esan du Jesusek. Ze Jainkoaren erreinua ez baida eskubide bat, opari hutsa baizik. Honen aurrean bi jarrera agertzen dira, geuregan. Lehena, hau ezinezkoa da. Hau esaten ez badegu ere, barruan sortzen zaigu galako, ez da ba, orain artean ez aldugu ezer egin, ez aldugu ezer lortu, min edo ondo eza sortzen dugu. Hor esan du, hor izango da negarra eta hortzkarraska, holako zerbait. Bigarren jarrera, Jainkoaren errukia eta jokaera ikusiz, geure bihotza mindu edo postu egiten da hain Jainko bihotz eta handikoa delako.
gurekin izan duen errukia kontutan izan da, jabetzen baldin bagera. Guk merezi ez dugunaren oparia izan dela Jainkoa guretzat jabetuta, gure bihotza zabaldu egiten da. Handiagoa egiten da. Jainkoaren antzekoago bihurtzen gera. Bi jarrera horiek agirtuko digute zer den gure bihotzak betetzen duena. Edo harrokeriak nik eskubidea badaukat. Privilegio hori daukat Jainkoaren aurrean. Edo errukia. Jesusek argi uzten du gauza hauek ez direla gure eskubideak aldarrikatzeko Jainkoaren aurrean. Baizik eta gugandik ezberdinak direnekiko errukia zabaltzeko baizik. Konturatzen lan naiz fedeak nire bizitzan Jainkoari tokia egiteak bihotza zabaltzen didala. Gure ustez eskubide ez dutenekin ere errukior jokatzea eramaten gaituela. Jainkoa errukiorra den bezala. Hortik dator lehenegu irakur gaian entzundakoa. Etorriko dira kanpotik eskubidea ez duten horiek ere Jerusalenera. Jainkoaren altzora. Batzutan ez zaigu hau berrez gertatzen. Estua da, atea eta meharra bidea. Ez da gure ahalegina egiteko, baizik eta geure bihotza aldatzeko. Geure bihotza zabaltzeko. Jainkoaren errukia onartzeko. Eta besteekiko errukia izateko. Asko landu beharra daukagu geure fedea. Gure bizitzako gauza importanteenekin gauza bera gertatzen zaigu. Maitatu izatea eskubidea alda, edo oparia. Barkatua izatea eskubidea alda, privilegio bat alda, edo opari bat. Adiskidetasuna, ahaleginez eta nire indarrez lortutako zerbait da, edo onartu egiten da. Honek ez du lanak entzen, lanak egin behar dago. Baina azken batean, bizitzako gauza importanteenak, opariak dira, beraz, eskatu beharrezkoak eta eskertu beharrekoak. Jainkoaren presentzia gure bizitzan behin sumatuz gero, dena egiten da egiazkoagoa, benetakoagoa, eta Jesusen hitzak bere betetasun guztia izango dute gure bizitzan. Jainkoaren errukiak gure bihotza zabalago egiten du. Errukiagoak izatea garamatza. Ospa dezagun Jesusen aparikoa. Bera gure janari egiten denez, gure barrua zabaldezan eskatuz. Zutiturik, egin dezangu gure fedearen aitormena. Sinisten alduzue Jainkoa eta ahal guztiduna zerulurren egilea. Sinesten du. Sinisten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginiagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinisten alduzue Espiritu Santua,
Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen biztuera eta betiko bizitza. Sinesten du, Jesu Kristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Amen. Otoitz dagiogun zeruko aitari, gogoan izan ditzagun geure beharrak eta Elizarenak eta mundukoak ere bai. Gure otoitza entzun jauna. Gure otoitza entzun jauna. Aita santuaren alde eta Elizaren gidaritzan diharduten guztien alde. Jesusen berri honez fededunak adoretu ditzaten. Eska dezaiogun jaunari, gure otoitza entzun jauna. Gure herriaren alde, munduko herrien alde, Ukrania, Rusia, Palestina eta Israelen alde, eta beste hainbeste herrien alde. Tolerantzian eta bata bestearen errespetuan bizitzen ikas dezagun. Eska dezaiogun jaunari, gure otoitza entzun jauna. Beharraren, gaixoaldiaren edo gosearen morrontzan bizi diren herri pobreen alde. Ez beharrak eta eraso gaiztoek saminduta bizi direnen alde. Injustiziaren sustraiak atera ditzagun, guztien duintasuna bilatuz. Eska dezaiogun jaunari, gure otoitza entzun jauna. Igandeko Eukaristia ospatzen ari garen guztion alde. Jesus berpiztuak gure bihotzak berritu eta poztu ditzan. Eska dezaiogun jaunari, gure otoitza entzun jauna. Entzun aita, zure familiaren eskariok, eta emaguzu fedez eskatu dizuguna, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Kristoren opari bakarraren bidez, jauna, zeure seme-alaben herri egin gaituzu. Emaiozu honez zeure Elizari batasuna eta bakea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunak dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Badakigu zure ahalmen handiaren egintza dela, gizaki hilkorrei jainkozko zure laguntza ematea. Eta gure izate hilkorretik ateratzea, hain zuzen ere, sendabidea. Horrela, gizon baten bidez galduak zirenak, beste gizon baten bidez izan ziren salbatuak, Jesu Kristoren bitartez. Honen bitartez, zure haunditasuna aitortzen du aingeruen taldeak, beti pozez elkarturik zure aurrean. Onarrezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere geure kantu hotsak. Santu, santu, santua, diren guztien jainkoa, zenulurrak ederik dauzka zure lizita. Osana zenuko bedikatua jaunaren izenean datorrena. Osana zenuko Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ongi ardu hauek, zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hilera bizu zerala jauna, zu berriz etorria
zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur, Kristok eriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta Eliza egiten dugun gizon emakume guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean, gorez zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita al guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedizure izena, etor bedizure reinoa, egin bedizure naia, zeruak bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur, egun honetako horia, barkatu gure zorra, guk ere gure zorlei, barkatzen diegun ezkero. Eskaitzazu uziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna, gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin.
diegun pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Emaiguzu pakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotxa. Ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak gu jaunaren maiontara deituak. Jauna, ni ez naiz. Gurekin egon, gurekin jauna, kanta dezagun denok. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, iluna, gurekin egon, gurekin. Zertaz mintzo zineten bihotzilun, ibili zola bihotzilun. Ara Jerusalenen eren egun, Jesus hilela eren egun. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, iluna, gurekin egon, gurekin. Gutarteko jendeak bizi dela, omen dabiltza bizi dela. Gizon zentzugabeak zein epela, zuen bihotza zein epela. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, iluna, gurekin egon, Kristok behar zituen jasan behar, horiek oro jasan behar. Biztu eta zadien ospean sar, beti ereko ospean sar. gurekin
ote ginen bihotzazu. Jesus mintzozenean haindo batzu, ari gindoen haindo batzu. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, iluniluna, gurekin egon, gurekin. Egin dezagun otoitz. Eraman gugan honez jauna bere betera zeure errukizko salbamen egintza. Egin gaitzatzu ononak eta adoretu, gauza guztietan zure nahia bete ahal izateko. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jainkoaren erreinuko mailan esertzea doaia da emaitza. Ez erentzian datorkigun eskubide bat. Kristo bide zuzenean dabilenak jan eta edango du Eukaristia otordutik. Gaurko Eukaristia Kristau biderako indar gertatuko alzaigu guztioi. Agur eta beste bat arte, nahi duzuen arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedenka zaitzatela jainkoa alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Arantzazuko amabirmina, zeru erregina handia. Kendu pekatutaren arantzan, egan jaunaren grazia. zoazte jaunaren bakea.